Arratsalde on danoi eta ongi etorriak Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko webinar berri honetara. Gaurkoan gurekin Itziar Garzia eta Nerea López izango ditugu, UESiko irakasle eta ikertzaileak, eta gaurkoan STEMaren inguruan jardungo dugu. Hasi baino lehen, gaurko saio honekin eskatuko dizuedana da, aurkezpenak diharduen bitartean, ohikoa bezala, galderarik, zalantzarik, hausnarketarik izango bazenute partekatzeko, hor dituzue pantailan bai txata edo questions izeneko atal hori, bertan galderak edo zuen zalantzak partekatzeko. Eta besterik gabe eta luzatu gabe hitza emango diet Itziarri eta Nereari, eta jetxiko naiz ni hemen gaurkoan estenatokitik. Eskerrik asko, danoi etortietik, bentsate interesa eukitietik atzaldeko seiretan guri entuteko. Eta behin, kokapen bat ingu ez, zerren inguruan ingu berba, zedan estema guretako, UESiko ikuspegitik, eta zatik ikusten duen derrigorrezko izango ditakela hezkuntzan. Gero hori nola gelaratu, dekalogo txiki itxo bat prestatu du, esku bakarrik beste jende askokin batera, eta STEM esperientziak eta azken ondoizo labur batzukin bukatuko ez. Hasteko, nik nire burua aurkeztuko, baina Nerea UESiko irakasletik ikertzailea da, bere ikergaiak edo, STEMa, lanbide heziketa, eta hainbat gai ezberdin dira, nik neu komertzia digitala edo arluan gehiago kokagetan naiz, baina baita STEMan gaietan. Ez dakit Nerea zuk ez egitea gura oso, honen inguruan? Bixak garela ziteo ikertaldeko kidiak, teknologia eta zientzien inguruan ardazten dena, pixka bat zabalduta STEM arlora, eta igual nabarmentzeko, bixak garela ingeniarixak, eta horrek elkartzen gaitxu ala baitxa, STEM ikuspegi honetan. Eta emakuma garela, ez dela oso ikua gai honetan. Honekin batera, kokatu alizateko, UESik bai datorren ikastutze bide aurrera egiko dago eraikin berri bat, kolaborategia hezkuntza berrikuntza digitalerako zentrua eta baita STEM gaixak jorratuko dian leku bat izango da, eta hortxe ez, gu bertan kogagetan gara, hezkuntza fakultate baten, olako gaixak jorraketan. Itziarri errelebu hartukotzat, eta hasiko gara pixka bat azaltzen zer dan STEM. Zuetako batzundako ziur ezaguna dela, marko hau, baina pixka bat ezaugarrituko dugu, eta horren ostian sartuko gara, sakontzian, zebadan guretako STEM ikuspegi gisa garrantzitsua hezkuntzan. STEM hezkuntza, zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikak barne biltzen dituen markoa da, non kasu askotan artea ere integratzen den. Orduan, STEM hezkuntza, hezkuntza proiektu, ezagutza arlo hauen puntu eman komunak identifikatu, eta ikasleentzako esanguratsuak izango diran disiplinarteko ikaste eta irakaste prozesuak eskaintzia nahi dabe. Beti ere, eta hau nabarmentzekoa da, ikuspegi kompetentzial batetik, eta oso garrantzitsua dana da, egunerokotasuneko egoeretan oinarrituz, eitzen dela. Orduan, Eurostem Europar proiektuak esaten zaban moruan, STEM hezkuntza armiar masare batekin parekatu dezakegu.
azkenean armi-arma sarea, armi-arma batek mundu errealeko erronka bateri emoten dion erantzuna da, bai, elikatzeko behar dituen harrapakinak lortzeko, zientzia, teknologia, matematikak eta ingenieritza, eta artia ere integratzen ditu, ez? Arlo guztiak elkarlanian. Orduan, esten markoan, bai, guk ikasleak kokatzen dugu edo kokatu biako ginuke erdigunean, bai, kasu hontan armi-arma litzateke, arazo batetik, ez? Arazo erreal batetik abiatuko ginake, armi-armaren erdigunetik alegia, eta jakintza arloen jarreren eta trebetasunen artean joan etorrixak egingo genituzke. Bai, orduan, ikasleak mundu errealeko arazoak ebazteko, bai ero bai, biharko ditu kompetentzia espezifikuak liatekela, zientziari, teknologiari, bai, hoiei dagozkien kompetentziak, baina baita zeharkakuak ere, ez? Eta horretarako badakigu metodua konplexua izan behar dela, bai, armi-arma sare bat moduan, eta sakona izan behar dela, esanguratsua izateko. Vale. Orduan, bueno, hemen ekarri dotzugu, STEM markoan ezaugarritzen den ikasleen irtera profila. Morrisonek 2006an jaso zituen puntu batzuk, perfilatzen baten hurbilpena eitzeko asmotan, bai, eta tartean, bueno, agertzen zian, ez? Ikasleak izan behar diala arazo ebasleak, ez? Galderak eta arazoak zehazteko gai izan behar dira, bai, ikerketak planifikatu, datuak bildu, aztertu eta antolatu, bai, ondorioak atera, barkatu, eta ondoren, egoera berri eta berritzailetan praktikan jarri beharko zeben, ez? Izan biako liateke baita berritzaileak, bai, STEM arloen, bueno, zientzia matematikanen eta teknologiaren kontzeptuak eta printzipioak modu sortzaile baten erabiltzen jakinimiko zeben, bai, ingenieritza prozesuetan implementatuz, horrekin lotuta asmatzaileak izan biako liateke, eta guretako oso garrantzitsua da, munduaren beharrak identifikatzeko gaitasun horrekin lotzen dalako, ez? Eta lortutako soluzioak diseinatu, probatu eta abian jartzen jakinbiko zeben. Ingenieritza prozesua pixkat lotzen dana. Ikasleak autonomoak izan biako liateke, eta hori da hezkuntzan gaur egun dakagun erronka handienetako bat. Izan biako liateke baita pentsalari kritiko eta logikoak, bai, zientzia matematikaren eta ingenieritzaren prozedura razional eta logiko horiek praktikan jartzeko gai izatia. Berrikuntzak eta asmakizunak planteatuz. Eta azkenik, bueno, teknologikoki jantziak, eta hau lotzen da teknologiaren alderdi sozialai, ez? Bueno, ez bakarrik teknologiai, baizik eta, bueno, STEM arloaren alderdi sozialai. Vale. Eta, bueno, guk ziteo ikertaldian, bai, bueno, Itziar eta Bixon artean berbetan ere, esaten ginoan, bueno, gehitxuko geniokela honi, bueno, egungo egoera ulertu eta trantsizio sozioekologikoa aintzat hartuta erantzunak emoteko gaitasuna. Bai, eta baita, ezinbestian, modu kooperatiboan lan egiteko gaitasuna ere. Bai. Orduan, bueno, STEM kompetentzietan oinarritutako hezkuntzan jakiminak eta pentsamendu kritikoak nabarmentzen diren jarrerak dira, eta horretarako testu inguru praktiko erreal eta parte hartzaileak beharko genituzke. Bai. Eta hemen, bueno, marko honek ekartzen daben aldaketa esanguratsuenetako bat eginez ikastean datza. Aipatutako, bai, kompetentzia espezifiko zein zeharkako horiek lortzeko. Bai, orduan, irakaskuntza tradizionalak ikasleen galderak amatatzen dituala esan genezake, eta STEMaren helburuetako bat bada galdera horiek berreskuratzea, ez? Kuriositatetik, bueno, ikaslia jartzi ardigunean, bera izan dain, bueno, jakintza horren eraikitzailea, ez? Orduan, ikaskuntza memoristikotik aratago jutia nahiko ginuke ikuspegi hontan. Eta, bueno, STEM hitza batzutan arekin beste batzutan nabarik, geroz eta geixo entzuten da hitz bada, bai, zabalkundia azkarra izaten ari da, eta askotan aisialditik edo kurrikularrak ez dian ekintzen bidez. Bai, era berian, eta bain koronavirusakin ikusi dugu, maker eta do it yourself, mugimenduaren eragina geroz eta handiagoa izaten ari da, behar bada robotika geroz eta eskuragarriago dagoelako, bai, ikusi dugu nola antolatu da maker komunitatea, osasun arloan behar zituzten maskarak eta tresnak ekoizteko, bai,
komunidadia antolau da, erantzun bat emoteko egoera eta behar erreal bateri. Bai, nabarmena izan da, egun bizitzen ari garen egoera honetan, zeinen garrantzitsua da, bai alfabetizazio zientifikoa, baina arago, kultura zientifikoa, bai datuak kritikoki interpretatzeko, bai eta teknologikoa ere. Bai, hainbat albiste urten dira eta, danok eukidu ze pentsau, honen inguruan. Orduan, pixkate sakona, barakatzeko, zergatik behar dugun STEM hezkuntza. Bai, esango ginuke gaur egun STEM ikuspegia lantzeko estrategia politikoek badakela abiapuntu argi bat. Eta hala adierazi zeben lehenengo aldiz, National Science Foundationek 80. hamarkada. Bakigu teknologia oso azkar garatzen ari dela, eta horrek baldintzatuko dabela etorkizunean etorkizuna, eta bertan aritzeko profesional kualifikatu falta estatuen kezka handienetako bat da. Bai, orduan horri erantzutia litzateke politiken helburuetako bat. Hala ere gure planteamendua haratago jutia nahi da, bai, bakigu planteamendua ez dela berria, baina uler daiteke gaurkotasuna, eta teknologiak eros eta garrantzi handiagoa dakala gure gizartean, digitalizazioaren aroan sartu gara, bai, oindala pixkat sartu ginen, bai, eta ezinbestekoa da teknologia gure gizartean eta gure bizitzan duen eraginarekiko pentsamendu kritikoa izatea eta erabilerarako gaitzea, ez? Honetaz gain, eta horra ipatuko genituzke, 21. mendeko kompetentziak, ez? Honetaz gain, gaur eta beti izango da garrantzitsua ikaslea kompetentzia zientifiko, teknologiko, matematikoetan, edo STEM kompetentzietan estea, herritar guztiak egunerokotasunean aritzeko. Bizirauteko, zein osasun alorreko oinarrizko behar eta arazoak ebazteko. Zientziaren, teknologiaren eta gizartearen erlazio konplexuen kontzientzia izateko, eta zientzia eta teknologia kultura garaikidearen elementu gisa identifikau izateko, lehen esan bezala. Orduan, bai ezagutza prozesuak eta balioak behar ditu herritar gisa erabakiak hartu izateko, eta hau derrigorrezko hezkuntzara zuzenian doian aipamen bat da. Hurrengo puntualitateke jasangarritasunan ardatz. Teknologia digitala ez da etorkizun hurbilan daukagun erronka bakarra, eta igual erronka nagusixena bez. Badakigu klima larrialdi egoeran gaudela, ero behintzat ala aldarrikatu da. Eta honek bere ondorioa gutxi edo gehiago herrialde industrializatu guztietako gobernuen agendetan daude. Zientzialariek etorkizun hurbilean izango dugun errealitate gordina ikusarazi digute, eta eskolaren zeregina ere bada errealitate horretan eragitia. Hori gelarazi eta alternatibak ere ikitzeko estea barkatu. Eta gure ustez, STEM kompetentziak helburu horrekin landu behar dira. Eta krisi ekologiko globala, guke trantzizio sozioekologikoarekin aipatzen duguna, funtsezko ardatza izan bila da, STEM ikuspegi honetan. Eta azkenik, danona otan dagoena, genero arrakala. Bada, gizartean dagoen beste erronka nagusi bat, eta erantzun biako genioke honi. Ikasketetan nabaria da eta lanbide teknologikoetan ere oso nabaria. Arrakala hau gainditu beharra dugu, ez STEM lanbideek profesionalak behar dituztelako, hori batzutan badauala agendan lehengo puntuan, baizik eta gure ikasleek ere ikitzen duten identitatea edozein izan da ere, guztiek izan beharko lituzketelako aukera berdinak nahi duten hori izan, eta ikasteko. Eta hau tamalez txikitatik ikasten gara mugatzen. Ikerketek erakusten digute gazteak DBH etapan hasten dirala etorkizuneko ikasketak hautatzen, baita aurretik ere, eta prozesu horretan bere biziko garrantzia daukala ezagutzarloan eta hori lotutako lanbideen estereotipatzeak. Eta eskolak ez ezik, gizarteak, familiak ere eragiten duela erabaki horretan, baina argi dago ikasleek eskolan ikusten dituzten ereduek, jasotzen dituzten moduek eta eitzeko moduek eragina dakela euren ikasketen autuan. Orduan, pixkat justifikazioa mendikan egituratuko ginuke, eta hau guztian gelaratzeko, Itziar eta Bixok,
gure lankideekin batera prestatu dugulako dekalogo xume bat. Bai, puntu batzuk badira oin arte aipatutako alderdiekin lotura dakenak, baina beste batzuk ikusiko dozue orokorrak dirala. Bai, orduan itziar nahi baduzu jarraitzu? Bai. Zuk esan duzuna, konbentzietan oinarritu dago hezkuntza bat izan beharko litzakela, eta bai zeharkago eta bai oinarrizko konbentzia lantzen dagoena. Zuk esan duzu, adibidez, digitalizazioa horretan sartu garela, eta gaur egun badauz ez, alfabetizazio berri batzuk, datuen alfabetizazioa, horako alfabetizazio berri batzuk sartu dianak zuzenien gure bizitzetan, eta derrigorra dianak zean, ez? Eta hor, irudizakin, paralelismo bat itiarrean, sustraizek izango oinarrizko konbentziak, ez? Bai, aurre hezkuntzatik, eta lehen hezkuntzatik hasita, horre hasibiako oinake gure alfabetizazio zientifiko-teknologikoa garaketan, eta hortik gero, etorriko litzake autonomia, etorriko litzake beste zeharkako konbentzia batzuk, nun puntu batera arte garatu lehizken, gero momentu baten arrama hori jauzin leken, baina bonsai baten murez oso ondo zainu bida biziri mantenketako, ez? Ordan, hau oso lotuta dugu bai, etengaiko prestakuntzakin, ez? Ez dela behin ikasi eta listo, baizik eta bizitza osoan ziar geratu beharreko konbetetzea datu diala, ez? Eta bonsai xamura, kariñuekin eta pazientziakin tratatu beharreko zehose da, ez? Urrengo aitzia. Bai, guztiontzako zientziak, ez? Eta aurretik aipatutako puntuekin lotzen da. Eta herritar aktibo eta kritikoak ezin nahi ditugu, eta horretarako guztiek beharko dute pentsamendu zientifikoa. Eta hori lortzeko, alfabetizazio zientifiko eta teknologikoa, ez? Eta guztiontzako. Ez bakarrik batzundako, bai guztiontzako, eta hau garrantzitsua da azpimarratzia. Eta, ez dugu zientzia eta teknologia irakatsi nahi zientifiko eta ingeniari gazteak sortzeko edo besteko, baizik eta aurretan erabe guztiek izan dezaten oinarrizko kultura zientifikoa. Euren oraina eta etorkizunean aplikatu alizateko, ez? Edo zein izan da euren lanbidea. Eta kultura orokorraren parte da, eta herritar kritiko eta aktiboen ezinbesteko aldagai. Orduan hortan jarri biako genuke arreta. Euran mundua ulerketako, ez? Gizien bat hori, ez? Euran testuinguru eta biziko dian testuinguru ulertu alizateko, ez? Atzien ez geraketia, gaur egun danok aukerik izan, hori ez? Informazioako sarbidea, komunikazioako posibilitatea, gauza honik danak barne hartzen dauen hori, ez? Eta ordan hor, tetxo de kristal hori apurtu eta hortik gora fan, ez? Lehen nireak aipatu dagoen gura, jasangarratasunetik trantsizio ekologikora, ez? Adibidez, nik irudizekin asko jolasten da, eta hemen beste paralelismo bat, ez? Zela, azken egunetan urten den, eolikoan palak bere zaizia berriztagarria da, ez? Energia berriztagarri bada, baina adibidez pala horrek ezin birziklatu. Orduan, ze egiten du, ez? Pala horrekin, ez? Orduan, sortzen duen gauzak, eukidu zentzua, eukidu atzetik jasangarriak izan bidea, teknologia digitala bea ez da igual jasangarri zina, ez? Egunero sortzen duen datu danak ordeteko, sortzen duen energia hori dana konsumidu behar izatea, adibidez, gaur eguneko egoeran, ez? Danok maskarak eruan bitu, eta jantzita botateko maskara dira, eta hori jasangarria da. Orduan, hasibiako gineake pentsaien, hori ez, esten ikuspegi batetik, nola sortu geiken gauzak, eta sortzen duen gauza horrek zela izadezkin jasangarriak, eta zela horrek eragiten dauen inguruko gizarteari, ez? Eta kontzientzia ekologikoa sortu. Laugarren puntua litzateke disiplina artekotasuna, hasieran aipatutakoa. Proiektuak ikasleen errealitate hurbilean kokatu behar ditu, eurentzat esanguratsuak izateko,
bai, ezagutza zientifikoa eta irtenbide teknikoak eskatzen dituzten proiektuak izan beharko dira. Bai, azken finean ez dakalako zentzu handirik ikasgaia konpartimentu estanko eta banatu gisa tratatzen jarraitzea. Ni ikasten neguanean, beti gauza bera pentsatzen nuen. Teknologia ikasgaian momentu jakin batera iristen zinen, non konturatzen zinen benetan fizika ikasten ari zinala, ez? Pentsatzen dut itziar zuri berdina gertuko jatzula. Eta fizika aldi berian matematikak ziala. Naiz eta gero igual matematika be hizkuntza diala kontura. Ez, orduan, ezagutzan aurrera ginala konturatzen zara interkonexio hauetaz, eta, bide batez, urrengo puntura salto inez, zergatik ez planteatu horrela hasieratik, ez? Zergatik ez ardaztu ikaskuntza prozesua motibatzen gaituen proiektu batean disiplina artekoa dana, bai gure ingurunea hobetzen lagunduko digulako, edo oso gertutik eragiten digulako, gure egunerokotasunean dagoelako, ez? Motibatzen gaitu. Azken finean hori da engantzatuko gaituena, ez? Eta ikasliei bai gertuko zerbait, eurentzat esanguratsua dena. Eta hortik hasi biako gineaken lan eitzen. Bai, eraikitzen, zientzian eta teknologian beti izan da moduan, ez? Pixkat metodo zientifikoa jarraitzuta. Badakigun horretatik abiatuta, hipotesia planteo, bai, defini du, arazua, aurre ezagutzen gainean ezagutza berriak eraiki, eta askotan, akatsak eginez, ez? Orduan, ikaskuntza aktiboa sustatuko duten prozesuak eta bizipenak diseinatu beharko genituzke irakasleok, eta igual ikasliekin batera ere. Bai, ikaslea ardatz izango duten eta ikaskuntzaren jabetza sustatuko duten irakaste prozesuak. Bai. Bai, eta momentu puntualetan ez, hori ez, oin paso dana COVID-19 ez, tokausako bizitia derrepentian, eta egoera bati aurre inbiarri zentxau, ez, arazo herrial bati aurre inbiarri zentxau. Horretik diseinu dira maskarandako goiko honek, monturak, adibidez, baita teknika lanbide heziketako zentroak palito serologiko horrek sortu daue bai, ez? Eta orduan, horrek guk hemen sortu izanak balio erantzi badako, ez? Ez dako ustetan inundik ekarri behar hori produzituko. Bai, gero ezinbestian, ez? Ikaskidetza kooperatibo eta kolaboratibo emun bida, ez? Horre, erliak erle batek pea bagarrik inlike, baina erle danan lana bia da estizia sortu alizateko, ez? Ezin du beste barik ezer sortu, ez? Osa, gu izan ere oso honek gauza baten, baina bestien laguntza ezinbesteko izango da, ez? Lehen agerketan zan eraikin bat, lorak zeak eukana, seguramente hor eremu askotako pertsonak hartuko behin parte, eta danan jakintzia ezinbesteko izango zen eraikuntza hori sortzeko, ez? Eta ezagutza sortzeko ezinbestekoa da ezberdin arteko ikaskidetza bat emutia. Vale. Zazpigarren puntua litzateke ebaluazio hezitzailea, orokorra da. Bai, ebaluazio hezitzailea, ebaluazioa, regulaziorako tresna gisa, ez? Planteatzen dugu. Hau marko datua da, bai, ebaluazioa pentsatzen dugu jarraia eta hezitzailea izan behar dela. Bai, feedbackean eta harreman dialogikoan, ez? Elkarrizketan oinarrituta, eta batez ere balioko diona ikasleari bere burua autorregulatzen, ez? Jakiten zerra itxan da ben ondo, zer hobetu dezaken, ez? Aurrera itxeko gakoak zeintzu dian identifikatzen. Eta ere, berean, ebaluazioak lagundu beharko liguke gure lana, irakasle ekipoaren lana errebisatzen eta gokitzen, eta baita ikasteko eskaintzen ditugun testu inguru horiek ere, ez? Horiek birpentsatzeko aukera monbiako soskun ebaluazio hezitzaileak. Horrekin batera, irakasle ekipoa, ez? Irakasle talia ezinbestian danak ontzi igualian fami daue, eta ez dagoen agura, hobe dago ontzisa jaetia, ez? Edo bestela gero lana da, bea animeitia, ez? Danak norabide igualien, ez? Eta danak sinizketia posible dala, eta danan arteko integrazioa dauela, ez? Hemen ez da bazterketan eremu bat bez, ez? Nik uste dut, nik uste dut edo segongo da, adibidez, hizkuntzak
barne hartzen dago estemak, ez? Eta batzutan igual ahaztu egin du edo baztertu egin du, eta hizkuntza badia esteman parte, ez? Teknologia, zientzia, ingeniaritza, artia bea da baztertua izan den zehose, baina artea bada eraikin bat, artea bada zubi bat, artea leku askortan egon leke eta sormena bera garaketan duen gauza, berezko gauza da, ez? Eta orduan, nik uste dut oso importante dela irakasle ekipo etanak fokua, ez tekit fokua dan, baina helburu zehatzak eukitia eta benetan gure izatia, gure ikasgeletan aurre eruatia. Vale, eta berra hartuz ez, justifikazioan aipatzen ginoan genero ikuspegia, Itziarrebe aipatu dago kristalesko zapaia. Bueno, bai, kristalesko zapaia litzateke ibilbide profesionalian topatzen duen, ez? Muga bat. Baina, haurtzaroetan erabezaruan eragina daken kristalesko pasilloak, ez? Eraikitzen ditu, eta guk eraikitzen ditu. Bai, orduan irakasleon lana eta komunitatearen lana izango da, ikasleen identitatea edozein izan dabe, kristalesko pasilloiek deseraikitzia eta aukerak guzti zabaltzia. Bai. Eta horretarako ezinbestian deseraiki beharko ditu gure eitzeko moduak, errebisatu eta beste batzuk eraiki, ez? Gertuko referentiak emakume eskuak edo danadalakua ikustaraziz, ematen ditu mezuak zainduz, bai, horra maika aukera dauz. Bai, esan ditziar, barkatu. Horrez, irudizan, ez? Beste paralelismo bat, ez? Nun dau gali, ez? Eta horre galetuko eke, nun dau emakumea, seguramente oso zaila izango litzake topairen, ez? Hori aldaketia gurako goik, ez? Elitzakela zaila izan beharko olako irudi baten emakuman iruditua edo emakuman presentzia topaitia, ez? Eta hor ikusten da oso argi, danak gizonak edo gizonezkoak gehiengoa diala, ez? Eta bukaketako, nik uste dut oso importantea dela bakoitzan testumurua eta bakoitzan komunitateekin lotura ez du egikuti, ez? Guk sortzen duen proiektu horrek komunitateekin batera eta komunitatean dako sortuak izan biako liake. Gainera, lehen astutxat esatia, jasangarritasun puntuakin lotuta ez, oso gaur egun pilpilean dauen beste gai bada, garapen iraunkorreko helburuak, ez? ODS, Objetivos de Desarrollo Sostenible, ez? Eta oso lotuta dago, ez? Honekin bai. Guk sortzen duen dana, egon biako da lotuta garapen iraunkorrekin, gure komunitateekin ezinbestean egisa da. COVID-ak gauza asko mugatu duzkula, baina askoz okerrago izango litzake guk gure mundua akabotia aldaketa klimatikoekin segia elitzake aukeraik egon atzereirik, ez? Komunitateak, hemen bai gurotena aipatu da, komunitateekin eta komunitatean dako sortutako proiektuak izan biako irakela. Eta dekalogo bokatuaz eta STEM esperientziakin sartuaz, ekarri du sei adibide ezberdin, ez? Bai STEMan inguruan badauzelako, hemen banatu du, ez? Hasi Europako komunitate bat, Scientix komunitate badala, zientzia proiektu ezberdina partekatzen dagoela, komunitate bada, nun proiektu ezberdina partekatzen dian, gero baita daku Bizilabe, ez? Euskal Herrian, Elduliar Fundazioak sortutako STEM proiektu ezberdinak, eta koronavirus garaizan partekatu dau, Debalde, etxian inalizateko proiektuak, honekin lotuta adibidez Katalunian badako estrategia nazional bat STEMakin lotuta, eta hemen berez Euskal Herrian STEM Euskadi izango litzake, ez? Eusko Jaurlaritzak sortutako marko edo zela esango dike. Ekimena igual, ez? Ekimen bat. Hainbatera darditxuana. Baina, adibidez, funtzioizkoa dana, Iriki Labs, edo Aritu Lab, Bilbon, hau bai, jendeak
bere kabuz sortutako ekimen da, hauai da ekimen bat, eta herrisak berak sortutak, eta herrisak parte hartzen dagoena, ez? Eta ukaketako Europatik hasi eta Europa mukaketako da STEMIT proiektuaz, horrek datozen urtietan proiektu honen helburua izango da Europan marko bateratu bat osaketia STEMan inguruan, eta bertan jartzen da mora, ez? Interdisziplina artekotasuna kontuan dakona, ez? Eta hor, UESiko pertsona taletxo bat parte hartzen da biena, ez? Eta ondo iso moura, ordu erdi berri da, goiazen honetan, gure ondo iso nagusietako bada, hau oso azkar doian gauza dela, digitalizazio moura gauza likidoa dela, eta ez dela estatikoa, ez? Oso aguru aldaketan den gauza badala, orduan gaur egun urte batzuk STEM zan, gero A gehitu da, amendik urte batzuta ez dakigu ze pasoko da, orduan ez da zeuze estatikoa eta zeuze dinamikoa dela remarka gura geike. Guri ikuspegitik, uste du, zinbestian, HHLH-tik hasita, proiektu kurrikulumean bertan txertatu biharreko zehose dela, edo bentsat ahalin imidala. Gure aldetik, eguezin, bai graduetan, bai masterretan, saiaketan gara ikuspegi hau azalketan eta aldan einean praktika eruaten. Aurren integrazioa, debate asko dau, bakoitza bere ikuspegi izadako, eta ezin du zehain, ez? Debatibu eke, baina bestiak ez badu entzutei gura, alperrik izango da. Igual nabarmentzia, Euskal Herrixan dakagune tradizioakin, hori sormenetik, edo ingenieritzak berez dakarren diseinu prozesuetatik ulertzen dela, Irlandan oso bestelako modu baten ulertzen da, bai musikatik, bestelako disiplina batzuetatik. Orduan, hemen tokiko kultura hori hartu beharko gehinuke kontuan, eta zeba ez da behidak ireki, zelan ulertzen duguna hori. Bai. Eta bukaketako hori, komunitatean biharra ezinbestekoa dela, ez? Pertsona mura bestien gandik ikasten dulako, eta ez bakarrik gure txikitasunean, ez? Igual gure txikitasunean behar ondisa garelako, eta gure begirunia zabaldu miako geik, ez? Hemendik kanpora be gauza asko jendia, gauza interesgarriak eta gurian be ileizkinek, ez? Eta gure testimurua ekarritea. Eta igual testu ingurua, horra ipatzekotan, oso garrantzitsua dela, ikusi dugu, STEM tailerra zelan antolatzen dian, gu geu saiatu gara, proposamen ezberdinei erantzuten kanpo eskariei, 5 eguneko tailer bat, edo egun bakarreko tailer bat eitzen, adibidez Arduino plaka, erabili bihar ginuan, eta gero konturatzen zara, ikasliek, dependezen lan eitzen dozuntzuk, badiala gai Arduino plaka bat programatzeko, manipulatzeko LED dioduak, elementu ezberdinak, baina gero benetan ez da irabazten autonomiarik eta ez dia gai, arazoak identifikatzeko, ebazteko, orduan oso kontuan hartu behar dugu, ze testu ingurutan ari garen, ze arazo ari garen planteatzen, eta ikasleak ere zen momentutan dauzen. Eta, itziarrek esan daren moruan baita, komunidadia zabala da, 11 eredu da, horretik aipatutako 6 horiek badia, eredu batzuk, eta, Euskal Herrixan ere badazkau irakasle referentiak, eta hortikan elkarrekin ere ikitzia da garrantzitsua, elkarren gandik ikastia. Sare batik, Eraikiz. Eta, horre jarri dugu, irudisa itziar eta bioi ilusinua indosku, ikustia, zelan aldatu dan, Apolotik, Apolo zenbagarren azan, Apolotik Space
X-era, zelan aldatu dan espaziontziko panela. Hasieran guztiz mekanikoa izatetik, oin digitala izatera, ez da. Honekin basatia, abiadura bizian aldatzen ari dela, mundua, gizartia, teknologia, eta gu ezin garela aspaldiko eitzeko moduetan geratu. Gu ere berritu behar gara eta gainera helburu eta logika argiekin. Orduan, uste dugu bidea hau balizkoa dela eta aukera politxa dela. Etorkizunerako prestatzeko. Bai, eta gero hori, ez? Amerikano hartatik, ez? Esango neke, Amerikanok oso ohituta dauzela esatea teknologia mundu aldaketan dola, ez? Eta gaur egungo egoerak ikusitea, bez? Rasismo endemiko hori, zela teknologia humanismo barik, humanitate barik ez dela garaketan, ez? Orduan, danak gure arteko biharra dakula, eta garaketako kontzientzia kritiko eta jasangarri bat sortu dugula, ez? Ez dula, teknologia beak ez daula garapenik ikarten berez, ez? Eukarrileke, baina ez hain ona. Eta bitxe, gure aldetik ez dakit, nik ez dakot beste errezetak. Zuen txanda. Banator berriz bueltan. Eskerrik asko Nerea eta Itziar, gaurko ekarpen honengatik, hausnarketarako eta eztabaidarako hainbat ate zabaldu direla. Animatu nahi ditut, entzulen artean ditugunak, galderak, hausnarketak partekatzera, bai txat bidez zein galderen forotik edo galderen txoko horretatik parte hartzeko aukera daukazue, eta Nerea eta Itziarrek guzta hondiz erantzun da ikusiko dituzte zuen ekarpenak. Orduan, utziko dugu pixka bat, tartetxo bat zabalik, jendeak galderak idazten duan bitartean. Nik igual, hasteko igual izotza buskatzeko, eskatu nahiko nizueke adibide bat. Adibide bat, STEM proiektu, esperientzia, ekimen bat, pixka bat, hezkuntzara bideratua edo hezkuntzan kokatua ezagutzen duzuen edo interesgarri izan diteken esperientziaren bat partekatu nahi duzuen. Bai, bat samurra, ez? Eta nik uste danok egiten duela eta igual ez du esperientzia mura hartzen, ez? Txikinan, ostrua batzera baten gainean, ez? Askotan ez tekigu ze ostrua diama, ez? Eta ostruak hartu eta papel baten gaien jarri eta marguakin pasabalaz egindik ostro bilduma bat, ez? Eta gero zela inkultura bat natura egiko, ez? Adibidez, nik ez dakit arbolan izenak, ez dakit aritza opagua edo, ez? Ordan, hori ez, indik bilduma bat ostruakin eta ostro bakoitzakin, ez? Edo jogurt potian zea jarten garenean eta landara bat azten zanean, ez? Hori ez den proiektu bat izaleke. Ez dakit. Izan lehike jogurpotiekin jarraitzuta eta gabiz igual aspaldiko ereduekin. Baina bi jogurpote konektauta telefono bat eitxia, ez? Eta horre bai agertzen da matematika, fizika bai, eta iguale haurtzaruan itxen dugu hori eta ez totzau izen hori jartzen. Baina ari gara estem esperimentuak edo estem proiektuak eitzen. Bai, edo oso modan dauen estem proiektua da hortuan proiektua, ez? Jarraituaz landarakin eta zela automatizau hortuak, ez? Arduino plaka batekin temperaturia ezetasunen neurtu eta horren arabera erregau edo zerregau o noiz zenbat erregau hori eta horrekin batera ze barazki, noiz hartu biako gaiken barazki horrek, zindan denbora hori barazki horren dako, ze barazki dian, ze nutrizio mota dakon, ze menu ingeken horrekin, oso lotuta dauz, den ikustot, lehen ez den amplitude, mira, eso bentsat gure begirunia zabaldu biako gaikela, tekuzea, momentu baten zenbat gauza o proiektu okurri zeten neri, ez, horrekin, ez?
Eta digitalizazioarekin lotuta igual, bada, ez, Arduino aipatu dut lehen, baina Makey plaka itziarrek ezagutzen dago, simpliagoa da, erabilera simpliagoa da, eta aurrek egin alditxuen musika instrumentuak, plaka bat erabilitza, ez? Plaka bera programatzen, eta bastakit piano bat sortzen, eta horren nolabait, txertatuko genuke beste ikuspegi batekin hori. Bai. Eta inklusio, adiós, Makey plaka eginez, inklusio ikuspegi hori txertatu geike, ez? Adiós, fruta desberdinak ebalira, anistazun funtzionalakon jendeak textura desberdinak ikutu lehizke, kolore desberdinak dakoi, sabore desberdinak dakoi, sonu desberdinak ikutu ordan, anistazun funtzionalakon jendeak inbe inklusioa landu lehike esten proiektuak, ez dela bakarrik ez da gizela zen. Bai. Dan ondako gala. Igual aipatu dugula oso modu zehatzian pentsatzen dano dakizuela zedan, nahi badozue kuskuxatu bai YouTubeen proiektuaren web horrixan informazio pilo bat dakazue. Eta dan ondako nik uste dela proiektu politxu bat. Eta hola beste 11 adibide, Ainara. Bai, askotan, igual pentsatzen jartzen baren baga, ez den proiektu batean edo ekimen batean, igual juten galako oso gauza komplexu edo ez dakit, izan dituzken olako komplejidade handiko elementutara, ez, igual, lehenago, justo gaurko saioa hasi baino lehenago komentatzen ditu gelako eguneroko bizitzan, oso gertuko eta hurbilean dauzkagun elementu askok bere baitan hartzen duelako, ez? Pixka bat hori ere ekartzagatik gaurko saio ontara. Bai, dano nik uste dut beste adibidez, dano jolastu da Lego materialekin eta Legoak ezinbestian matematika dako jatian, eta esten proiektu dako zeus ere ekiten duzu, ondo ere ekiten espozu jauzin da, fizika kontu dako, zientzia dako, ez dakit. Bai, eguneroko tasunarekin oso lotutako gauza dira, ez? Badatoz galderak. Alde batetik, Javi galdetzen digu, ea STEM komunitaterik dagoen Euskal Herrian, ea fororik, email zerrendarik, eventurik daukagun? Hor, STEM Euskadi estrategiaren baitan, badago adar bat dela, hildo bat dana STEM sarea, eta horrari dira bai enpresak, ikastetxiak, elkarrekin kolaboratzen. Garapen agentzietatik bebai ari dira gai hau mugitzen. Gero oso ezberdina da hezkuntza arautuan edo aisialdian, ez? Edo hezkuntza desarautuan. Adibidez, itziarrek aipatu daben Iriki Labs horren bueltan, bada usare oso bat antolatuta. Baina da Maker komunidadea, ez? Maker mugimendutik. Bai, horren, ez dakit, bai sortu biako litzake, ez teman inguruan hori ez, horri danak junte egin duen zea bat, ez, komunidade bat, danok partekatu alizateko, eta momentu puntualen baten biharra baldin baku, bata bestien dik laguntza eskuratu alizateko, ez? Vale. Ziratxe galdetzen digu baita, pixka bat adibideak berra hartuz, askotan lehenago aipatu ditugun adibide horiek ezkutuan geratzen direla gure egunerokotasunean. Esplizitatu beharko litzateke STEM markoaren baitako lanketak egiten ditugula? Edo ze iritzi daukazue? Niretako garrantzitsua da eitzen dugun hori, ez? Egisa da hoin STEM hitza zabaltzen ari dela pilo bat, eta igual momentu batzutan inkluso ez dakit marketing kontu bat behizan lehike ez. Baina, guretako garrantzitsua da disiplinarteko begirada hori eukitzia eta proiektu karitzia. Hori zabaltzeko eta beste eskola batzukin, edo beste eragile batzukin partekatzeko bihar baldin badau STEM hitza jartzia, aurrera. Baina, ziratxe erantzuten nabilen. Kontzientzia egitea da, ez dakit dan esplizito biharreko, zehoz ez?
ez dakit, kulturan iztasuna lantzen duzunean, zati, zela dakitzu kulturan iztasuna lantzen duzula, ez? O beste gai batzuk, ez dakit, lantzen duzula, ez? Ez dakit, batzutan, kontzientzia egitea da, eta nik uste dut hori, ez? Nireak esan da mora, danon artean, disiplina arteko hortan, danon jakitea ze gabitzen iren, eta egiten duen horreri balioa emutia, ez? Vale. Bueno, beste alde batetik, Mariak galdetzen digu, dekalogoan zehar hainbat alderdi aipatu dituzue, baina, claro, azken finean, paradigma aldaketa edo paradigma berri batean abiatzeko, nondik hasi gaitezke? Zakit, zein uste duzu dela lehenengo pausua, gako nagusiak zein izango lirateke, eta gero hemen, kokatzen da, irakaslearen rola zein izango lirateke, metodoa nolakoa izatea aurreikusten da, azken finean aldaketa kultural bat dago horratzean, ze suposatuko liguke honek. Galdera asko eta konplejoak, baina... Bale, itzer nahi bauzu, hasiko naiz eta osatu, lasai. Bale, nik esango nuke lehenengo pausua dela irakasle ekipua. Antolatzia, elkar ezagutzia, STEM disiplinarteko paradigma bat danez, baliteke ez, bakoitzak ez jakitia bestia zetan ari dan, jakintzarloz berdinetako irakasleak garelako, orduan hasi elkar ezagutzetik eta elkar aitortzetik, bai? Ezagutzetik zetan ari garen. Eta hortikan, planteau, zelan hasi algaren disiplinarteko proiektuak antolatzen. Bai, hor badazkagu gero beste hainbat alderdi, pixkat operatibo hauak dianak kontuan hartu beharko genituzkenak, bai ordute gisa, bai baliabideak, horiek danak kontuan hartu beharko genituzke, baina garrantzitsuana da irakasle ekipua konbentziduta egotia. Bai, eta gero batez ere ebaluatzen jutia, erregulatzen jutia lana. Bai, orduan argi baldin badakau disiplinarteko ikuspegi batetik ari garela, edo aritzean airogula, eta proiektuk aritzean airogula ere, hortikan egingo dugu bidia. Baina irakasle ekiporik ez badao, oso osai egingo jaku hori aurrera ataratzia. Galdera batzuk uste dut lagaditu dela, entziar nahi baduzu zuk erantzun. Ez, bai, paradigma aldaketa horretan ez, honek ikuspegi aldaketa dakar ezinbestean, ez? Eta horregatik, biharrezkoa da, datozen irakasleak ikuspegi horrekin urten deixen, ez? Igual ja dauzenek zeuzin like, baina, berrizek behintzat ja ikuspegi honetatik garatuak izatea, ez? Eta gero, zela aldatu, adibidez bigarren hezkuntzan, departamentuka dauz banatuta, ez? Hori izan beharko litzake lehenengo aldaketa, ez? Danak bateratu eta danak mahai gainean jarri, eta danan artean lan egin, ez? Adibidez. Lehen hezkuntzatik hasiak oinak ez, estereotipo horreik apurketan eta umi esaten, ze igual gu gehu gara lehenengoak baldintzaketan duna gure umien mentalidade o eskema mental horreik, ez? Bai, eta igual incluso momentu batzutan jantzin biko gara gaian, ez? Batez ere, bigarren hezkuntzan asumitzen du arluan adituak garela, ez? Eta heziketa pedagogikoa hostian datorrela, lehen hezkuntzan ez da horrela. Eta orduan igual, gai batzutan bai jantzibiako garela geixo. Berdin, bigarren hezkuntzan. Bai, eta irakaslearen rola ikasleai laguntzia izango da. Bai, protagonista bilakatzen baldin badugu eta autonomia lantzia nahi baldin badugu, edo eskuratzia, berari laguntzia izango da. Eta ikasle handik ikasi doa, ez? Osa, ez dakit, niri beti pasau zentzat ikasle handik ikasi dutela. Eta beste gai bat, bai, ez? Honekin lotuta, uste dut, ez da lapakerrik eskolan lana paradigma hau aldaketea. Uste dut gizartian abeana dela aldatu beharreko borroka hori, ez?
dano gara erantzule, honen erantzule. Eta batzutan baliteke baita, ez? Formazioa behar izatia. Bidian hasteko eta irakasle talde antolatzeko STEM ibilbideak eta proiektuak garatzeko. Hori baita batzutan biharrezkoa dakau. Vale. Eta pixka bat, igual, Eugeniok egiten duen galdera honekin lotuta doalako, STEM ikuspegi edo begirada honen baitan, irakaslearen prestakuntza nolako izan beharko litzateke, nola garatu edo zein gako izan beharko lituzke prestakuntza horrek, bai hasierako prestakuntzak, zein igual nik baita sartzen dut etengabeko prestakuntzaren ezaugarri edo bereizgarritasun hori ere. Nondik hasi, ezta? Balioideak eskainketan, ez? Nik uste hori dela lehenengo eta behin, ez? Bintzat, zuk balioidea bideak jarri biozu, jendeak aukerak eduki zen iteko, ez? Beste gauza da, gero jendeak gura alizatia. Erakunde baten barruan, bakoitzak erabakiten da, ze dan biharrezkoa, ze dan estrategikoa pean dako, ez? Uste dut, claro, urte mirako gineakela, bakoitzan zona de confort eta zona de komodo gauzen horretatik, ez? Eta bestian lekuan jarri, ez? Batzutan oso ona izaten da, zen nik, igual ez dakit hizkuntzatakoak edo zeiten dauen, eta bintzat entzun, eta danon artean proiektu amankomunak sortu alizatia, ez? Nik uste, gure artean gehiago entzun biako gineakela, eta batera lan inez, eta mespretxatu barik bestian lana eta bestian jakintza hartlua, ez? Nik uste dut importante dela, bakoitza berian daki, baina bestian abe balio erantxia dako, ez? Eta ni bestien genik ikasten dut, hori ezin bestian. Lehen hau saltatu dugu hanek egiten zigun beste galdera bat, bueno, bi galdera dira, Eta lehenengo formulatuko dizue lehenengo eta gero banatu ingo dugu. Orduan, lehenengo galdera da, STEM proiektuen testu inguruan, teknologia eta ingenieritzaren arteko desberdintasuna azaltzerik? Bueno, teknologiak gehixitzen dutza gaur egun referentzia digitalari. Bai, eta ingenieritza bada, izango zen igual maker hori, ez? Eraikitzia. Bai, zientzia eta matematikak baliatuta, eraikitzia, ez? Nahi dugun hori. Ez dakit onda saltzen ari nahi zen. Teknologia ingenieritzan parte da, bai, ez? Baitxa. Baina zientziak eta matematikak gian moduan, ez da? Bai. Justiz ados. Digitalarekin lotzen du. Bai, datuekin, inteligentzia artifizialakin, da alako gauza garri, pentsamendu konputazionalakin. Komunikatzeko tresnekin izan leike, ez? Askotan aipatzen ditugula. Konbentzia digitalekin, ez? Bale, eta pasakonez bigarren galdera da. STEM proiektu bat lantzean, arlo guztiak landu behar dira derrigorrez? Hau da, zientzia, teknologia, ingenieritza, artea, matematika? Ez dago zedan, ez? Ez dakit. Nola ikusten dezuek? Batzutan egisa da, ezagutza arlo bat ekartzen da bela, ez? Indar gaixo bestia baino, beste batzutan igual itxen da saiak erandisagoa matematikak integratzeko, beste batzutan bai, ardatza bat izan leike, edo bi, eta beste bat igual modu hau batian landu, ero, baino gisa. Oso interkonektauta dauz, ez? Eta ez dakite, igual gauza beste barik inaldan. Bueno, dana dela, zuk STE hori lantzen mozu eta M hori ez duzu lantzen, bueno, ez da ez zen, ez? Esten proiektua dela esan leke, aunque matematikak ez landu. Nik esan leke. Bai,
hor igual Eugeniok aipatzen da ben bidetik, eta itziar esan dozu ez, ST landu aldozo, matematika landu barik. Ziur, matematikak landuko dituzula, baino, igual ez dituzu landu, zuk zehaztu dituzun ikaste maitzak edo ikaste helburu horiek. Bai, orduan, kurrikulumarekin lotzen baldin badau, baliteke lantzia, baino ez igual guk zehaztuta ditugun helburuak. Bai, edo zehazten ditugunak. Edo ez ditugunak zehazten. Garapen iraborreko helburuakin berdina, ez? Bat bakarri lantzen bot, ez to lantzen? Ez, lantzen duzu. Segunda ze helburu lantzen duzun, ez? Landu zeike. Garapen iraborreko helburuak 17 dira, horretik izan dut, Eta hezkuntzan laugarrena, ezin bestian landu beharreko bat. Vale. Bueno, dauzkegu 5 minutu, ez dakit, azkeneko galdera pare bat sartzeko aukera, orduan, bildurri gabe, lasai idatzi. Ni bitartean, aurkezpenetik pixka kuriosidadeak ingelitu naiz, azkeneko diapositiboa hortan, horren inguruan, ikuspegi horren inguruan, zuen iritzia entzuteko gogoarekin geritu naiz. Ez dakit, nola ikusten dezuen artz horren integrazioa edo hori begiradara ekartzea, bakigu Europan edo herrialde ezberdinetan, ikuspuntu ezberdinak daudela, ez dakit zuek nola ikusten dezuen? Ni, ekarriko nuke Eduard de Bonon aipu bat, ez dela beran ustez eta askotan erabiltzen dana erreferentzia moduan hori definitzeko, dela la creatividad es mirar lo que hacemos y preguntarnos si hay una forma mejor de hacerlo o si podemos encontrar otras soluciones aplicando nuevos puntos de vista. Nik ikusi dutenan arabera, hori momentuz ingenieritzaren diseinu prozesuetan kokatzen dute, eta sormen horretan. Hau da, arazo bate bazteko, bai ero bai bihar dozun sormen horretan. Eta ikusi dut, esperientzia ezberdinetan, hori nabarmendu danian, edo esaten ginoanian lehen, indar hartu da dela zutabe horrek, bai ikusi dut beste ikuspegi zientifikoa, daken, zientzia matematikak eta ingenieritza nolabait alboratuta gerau diala. Orduan uste dut hor dakagula erronka, danen artian oreka bilatzian. Eta uste dut hor bidea dakagula itxeko. Eta artia oso abstraktua da, bakoitzak ikusten dugu, bakaro. Igual, matematek zubi bat ikusten dut, ingenieritza lan bada, bai, oso ondo, matematikadako atzetik kalkulo pila bat, eta oso poliki izaleke, karo. Kalatraban erekin gabe, batzundako arti izango da, karo, eta ingenieritza eta matematikadako atzetik, gero jauzi dinda, segun, oso zaila da. Bai, adibidez Eurostim Europar proiektuan definitzen zen, eta hori, lehen aipatutako armi armasarean adibide horrekin, armi armasareak dakan forman, matematikak aportatzen daben simetria eta geometria horretan ere artia topatzen dela. Horrela definitzen zeban. Baina, hori, bai Irlandako, bai Belgikako beste proiektu batzuk erakutsi dozkue, beste artea ere zabalagoa dela eta horiek ere beste momentu batzutan edo beste kultura batzutan kabida dakela. Eta igual gube analfabeto utza dela arteko kontutan. Guk momentuz sormen eta diseinu moruan ulertzen dugu. Eta horregatxik batzutan kuestiona guitzen dugu, ia hori horregon biadan, berez ingenieritzan berezko aldagai bat baldin bada. Horregatxik jartzen du parentesi artian, edo batzutan zuzenian kendu. Oso ondo, neskak. Zazpiak gainean ditugu, ordu bete izaten dugu gure saioetan aurre ikusita, orduan, beste galderarik ez dagoenez, bere hortan utziko dugu gaurko saioa. Eskerrik asko lehenik eta behin Nerea Itziar,
gurean egoteagatik eta gonbita onartzeagatik. Oso interesgarri izan da gaurko saioa, eta nik uste jarraituko dugula hemendik aurrera ere STEM-aren inguruan hizketan. Webinarrera konektatu zaten guztioi ere eskerrak eman gaurkoan gurekin konektatzearren eta zuen ekarpena, zalantzak, galderak gurekin parte hartzearren, eta gonbidatu nahi zaituztegu datorren ostegunean arratsaldeko 6etan egingo den hurrengo webinarrera. Ana Carpinterok hitz egingo digu mindfulnessaren inguruan, eta dagoeneko sare sozialetan daukazue izena emateko esteka, eta besterik gabe animatu eta bitartean ondo segi eta eskerrik asko denei. Eskerrik asko etortziagatik.